entzun arren Sanfe, bueno, en fin, batzuk Iruñan egongo dira San Ferminak ospatzen, hori bai, turisti gabe, ez dakit oso ondo nola joango den historia, eta bitartean beste batzuk, pixkat gorago gauden batzuk? Guk, Kantauri aldean, markatxuriak dioen bezalaxe, Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak markazuriak dioen bezala, mapa honetako herritarrok Festaren demokrazia izango dugu, uztailaren 12an, zorionak, ea lortzen daun! Hola! Zori, demokrazia! ¿Está el coronavirus? Que se ponga. ¡Me aburro! ¡Me aburro! ¡Me aburro mucho! Ba horixe, festaren demokrazia, gabon diezuela guztioi beste behin hementxe bai gaude, asteazkenero bezala, eta dokatik, ongi. Eta gabon, Eki, Gabon. zer moduz? Gabon. Zer moduz, naroa? Ni, bikain, eta zu zemuz kontatu iazu, azken asteko berririk bai, analisi txiki bat egiteko gai izango tegara? Analisiari heltzeko behintzat, gairik ez zaigu falta, 2 hilabete hauek hauteskunde kanpaina baten eraginpean jaso ditugu gainera, batez ere, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrok ez baitugu ahaztu behar, tirabira edo neurgeiagoka handia izan dela, konfinamendu hau iaia derrigorrezarri arte hauteskunde deialdia bere horretan mantendu duelako Urkulluk, azkenik uztailean egitea erabaki du, berak lehen personan hitz egiten du gainera, lehendakari gisa, lehendakariak hartutako erabakia baita hau, hori ondo gogora ekarri du, alderdien maila bildu baldin badu ere, eta badirudi datorren kanpaina hau nahiko tensio unek josietakoa izango dela, hainbat faktore ditugulako mahai gainean, ez bakarrik hauteskunden bozketa ariketa soila, izan ere, momentu honetan, Madrilen bizi den egoera hauskorrare badelako egin batean, ez dugu ahaztu behar hainbat izan direla, batez ere eskuin muturrak sustatuta, baina eskuinak oroar sustatutako protestak, nolabait Sánchezen eta Podemos alduk osatutako nolabaiteko aldaketa gobernu horri eragin nahian, eta pandemiaren ondoriozko konfinamendu egoerari nolabaiteko hauts kritiko hori sustatu nahian nahiko modu interesatuan, justu hain zuzen ere, baliabide gehien duen auzoetako bertako hiritarrak izan direlako, ezta? Deigarria beraz alde batetik hori munduan ikusi izan dugu, fenomeno hori gertatzen dela, hainbat herrialdetan ikusi dugu, nolabait ezkerreko edota eskuinekoak ez diren gobernuak aurrera egin ala, oposizioak halako estrategiak erabiltzen dituela, eta are gehiago alako konfinamendu egoera batek eragiten dituen ezerosotasun eta batez ere incertidumbre egoerak, ez baitugu ahaztu behar, ekonomikoki datorrenak ez duela itxaropenerako tarte handirik uzten, eta horrek komunitatearen eta jendartearen egoera emozional eta psikologikoan dagoeneko eragina izango duela, ezta? Beraz, ingurumari horrekin hauteskundeak Jaurlaritza eta Gasteizko gobernu hori osatzeko, eta bestetik Nafarroaren egoera, Nafarroa beste ibilakaeran baitago sartuta, eta horrela ikusteke fase aldaketak eta neurri aritzeak ere nola gertatuko diren, bailaraz bailara ezberdinak izango baitira neurriak. Joseba Otondorekin hitz egin izan dugu azken asteotan, eta Hamaika Telebistan ere ez da ahaztu behar, Baztango bailara Euskal Herri osoko hedadura handienetarikoa duen bailara dela, eta bailaren ezaugarriak eta beharrizanak ere aintzat hartzeko beharraren nabarmendu izan duela. Bueno, askorako eman dute esan da bezala asteok, eta zer esanik ez, uztailaren erdi aldera arte behintzat, beste lasterketa batean sartuko garelako mediatikoki behintzat. Mediatikoki diot naroa,
Urkulluri kazetari batek deialdia egin zuenean, hauteskunden deialdia ofiziala egin zuenean, galdetzen baitzion kazetari batek, ea abstentzioari nolabaiteko errespetua edo beldurra, edo behintzat kezka eragiten ote zion abstentzioak, oso argi erantzun dituen bi kontu daude. Batetik abstentzioari beldurrik ez diola, eta bestetik baten bateko oporrak baldin baditu, eta hautez lekuan egotea egokitzen baldin bazaio, ez duela justifikatua izango. Hori ere, oso argi esan zuen. Oso argi geratu ez dena, eta kritikak hortik etorri zaizkio, eta honekin bukatzen dut hauteskunden deialdiarekin, izan da batez ere datu zientziari dagozkion datu empirikoiek, ezta? Jaurlaritzari oposizioak bereziki, Euskal Herria Bildu eta Podemosek osatutako oposizio horrek egotzi baitio informazioa behar bezala ez ematea eta nolabaiteko gardentasun eza, ezta? Hauteskunde hauek deitzerako orduan benetako bermeak, osasun bermeak baute dauden galdetuta. Edo nola ere, lehendakariaren erabakia da eta hauteskunde deialdi horrek aurrera egingo du. Hoxe, analizia, esatuzun moduan luzerako eman dute egun hauek, izan ere astero esaten dugun bezala, neskak lehenik eta behin. Ongi etorri, Gabon, Miren eta Tesa, hortxe zinaten, gure artekoa entzuten, isilik, txukun. Lehenik eta behin, ezakit oporretan izango zareten edo ez, Benidorraldea joango zaten edo ez, Uztailak 12an bozkatzeko gogorik aukerarik bai, ikusten duzue, ekinek esan du, abstentzioari Urkulluk ez diola beldurrik, badakigu izan ere Urkullu fuerte dagola. Ondorioz, esaia zuen, eskak, zein bat zuen, Uztailaren 12an? Uztailan Orient Expressean egotea bidaiatzen, baina ezakit lortuko duten, dudan, eta ezakit zabalik egongo den, baina, bueno, hori da. Diru laguntzen zozketan sartzen bazera, horrekin agian, diru horrekin eros dezaket, igual, ezakit. Postal bat, Orient Expresseko postala, erosi dezakezu. Okerrena da, nik ziur nagoela Urkulluk ez diela beldurrik abstentziari. Urkulluk eta bere asesorek aholku eman diotela horrela egiteko eta da pentsatzen dutelako abstentzioak mesede egin diezaiokela. Beraz, nik gogoa ez dakit animatuta, motivatuta joango naizela hauteskundeetara, baina Urkullu jakin dezala joan egingo naizela eta ez dio dala beha bozka emango. Hori argi utzita, gainera esaten dute, ezta? Ikusten dugu adineko jendeak, beti ari garen hitz egiten, ez da, ze zailtasun dauden zarretxetan, ze txikizio gertatuan, ze tragedia gertatuan zarretxetan, zenbat atxona eta zenbat gure atxon eta amon hildiren. Eta, klaro, esatea ez, hoiek iaia ezin dute atera, ez da? Zarretxetan daude, hortxe sartuak Uztailaren 12an ikusiko ditugu ateratzen, hau ez da pixkat ez dakit, Monty Pythonek egiten badu, ez dut uste hain gidoi arraro aterako litzaiokenik. Baina orokorrean izaten ari da, ez? Osa, ez dezagun ahaztu, Urkulluk uste guztien kontra, Otsailean egin zuenean hauteskunde deialdia, apirilean behar zuen hauteskunde deialdia, Zaldibarkoa gertatu berria zela. Oso momentu tragikoa eta familientzako oso gogorra izateaz gain, oso momentu impopularra zen. Orduan... Baina, nik dago sensazioa, igual gu gure artean eta harremantzen garen personek hori pentsatzen dutela oso momentu impopularra izan zitekeela. Baina nik uste badago beste universo paralelo bat Euskal Herrian, Euskadin. Caiga quien caiga, que no cambie. Eta gauzak oso desberdin ikusten dituna. Bai, seguro. Igual espiritu kritikoa garatu dugulako, edo gustatzen zaigulako informatuta egotea, edo, minimo bat, ez? Bai. Baina badago, nik uste gizartearen zati handi bat... Baina norbatik esaten dut, prozesu guztia dagoela biziatuan olapaitez, deialdia egin zuen, Zaldibarkoa gertatu berritan, ez, pasadia egun, ez, oraindik langile horien gorpuak agertu ez dira agertu, baina momentu hura, nik uste dut bai izan zala Euskal Gizartean horrelako, ez, larrialdi momentu zea bat, ez? Deialdia egin zuen, handik egun gutxitara, ezer gertatuko ez baliz bezala. Jakinda gainera, ez bakarrekan deialdia egin zuen, handik egun gutxitara. Jakinda gainera, Zaldibarkoa gertatu eta gero, hainbat egunetan etzala adierazpenik egon. Izan zen, lehenengo adierazpena, egon zena izan zen hauteskundeen inguruan, horrek dauka larritasuna. Deialdia egiten du Zaldibarkoa gertatzen denean. Buruan gauza guri eskandalosa iruditzen zaiguna jende askori oso normala iruditzen zaiguna. Nik uste jendei ahaztu egiten zaizkiola gauza, baina momentu horretan oso sentimentu orokortua zela. Bazala, keinua etzela
amablea, etzela politia. Baina gero, denak ikusten genuen, hauteskunde deialdiak bertan bera gelditu beharko zula, martxoaren hasieran, esaten genuen, gertatzen ari denarekin hauteskundeak normal egitea pentsa ezina da. Eta mantendu egin zuen, Macronek mantendu zuen bezala udal hauteskundeetarako deialdia, eta demostratu denean Frantzian kutsaketaren pikoa eman zela udal hauteskundeetako igande harretan. Claro. Eta ezin izan duzuten bigarren buelta egin, osea, gure Euskal Herriko herri asko momentu honetan daude, alkatetza zintzili dutela, hauteskundeen bigarren buelta ezin izan dutelako egin, lehenengoa nola ala mantendu egin zalako. Orduan, esatezu, deialdia egiten du Zaldibarkoa gertatzen denean. Bertan bera ustera derrigortuta egon da. Jende guztiak esaten zuen ezinezkoa da kanpaina elektoral bat normal egitea martxoan, eta beak mantendu zuen azken momentu arte hori. Eta orain, inor bainan presa gehiago izan daiteke argudiatua edo ez. Egon daiteke ados edo ez. Baina oposizioko taldeekin bildu bai, baina erabakia hartuta zegoelarik, ez? Orduan, egia da, izen bat edo beste hautagai nagusia indartsuena berez lehendakaritzan bertan dagoena momentu honetan badela, eta azken bilabeteetako egoera erabat ezoikoak, nolait fokoak errazago esartzen dituela momentuan agintean dagoen horrengan. Horri gehitu hartzaio, agintaldi hainbat pilatuta, egia dela, beldur egoera batean, ohikoa edo dagoeneko ezaututa dagoen horri eusteko joeraren nabarmena izan daitekeela. Hauteskundeen aurrean abstentziorako joera hori ere aintzat hartzekoa izango da, esperimentu soziologikoa izango da erabat, datorren hauteskunde ziklo hau. Eta bide horretan gainera, aintzat hartzeko elementuak badaude. Besteak beste, ezoiko egoera honetan, salbuespen egoera honetan, hauteskunde batzuk aurrera eramateak, hainbat personari, hainbat hiritarri, ezoiko baldintzetan bozkatzeko aukera edo derrigortasunare esarriko diolako, ezta? Ezoiko hauteskundeak eta berme horiek ere noraino berme ote diren zalantzan jartzeko nahiko arrazoi badaudelare badiote hainbat adituk, eta ez da aurkari politikoen arteko debate hutsa bakarrik, ezta? Urkullu zale edo ez zale izan, baizik eta hauteskunde hauek benetako berme demokratikoekin garatu ahal izateko baldintzak ote dauden, aintzat hartuta, mugimendua askatasuna oso mugatuta dagoela, eta beraz, sare sozial eta esaren bidezko informazio iturri digitalizatu horiek direlako nolabait kanpainarako baliabide nagusi izango direnak. Horrek gizartearen zati bat bazterran utz dezake, eta momentu honetan teknologikoki garatuta edo ez da garatuta ez da benen artean nolabaiteko diferentziak sortu ere bai. Edo nola ere, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako egoera hori aintzat hartu bakarrik ez, Nafarroa ere aintzat hartuta, eta nola ez Ipar Euskal Herria. Ez ezagun ahaztu, mugak itxita segitzen duela, mugaz gaindiko langileentzako espaldin bada, edota oso neurtutako mugimenduentzako espaldin bada, eta horri beste baldintza bat gehitu zaio gainera. Baldintza gehigarri hori, nolabaiteko kuarentena ezarriko zaiola muga igarotzen duen orori. Ez hori bakarrik, beraz, uda gertu dugula, hauteskundak udan gertatuko dira, uda berezia espero da, gertuko mugimenduak, gertuko turismoak osatutako udara, agian horrek ere balio dezake, aurrera begirako nolabaiteko irakaspena edota ohitura bestelakoen ezartzea, urbanismo bide berriak ere ezartzen ari dira, oinezkoentzako esparruak, espazioak garatzen ari dira, beraz, hauteskunde giro honek nolabaiteko elkarbizitza izango du orain arte izandako ohituren aldaketa batekin, eta aipatu gabe ezin utzi ezin da, aktualitatean lerroburuen artean duen izen propioa, izan ere Patxi Ruiz presoak, bere gozegreba mugara eraman du, ez da izan presoen egoeraren ohartarazpen bakarra gozegreba mugabe horrena, izan ere COVID-19 baitan presos ekimenak ere kartzeletako egoera lehen lerrora ekarri du, bisitari gabe segitzen dutelako, asko direlako, motxiladun aurrak deritzotenak gurasoak ikusi gabe segitzen dutenak, eta gaixo dauden presoen
egurarekiko kezka, dagoeneko zigorra bia beteta dutenen hoien gaineko beralako neurrien eskaera, ezta? Konfinamenduak nolabaiteko aldaketan edo 3. gradu hori lortzeko aukeran zuen presoen egoera ere, nolabait bertan bera moteldu duelako edo eten egin duelako naroa. Bai, pixkat, zuk esaten zenioen arian, ez da? Iruñako agerraldia, gaurko hain zuzen ere, presos COVID izenpean egin dutena, eta horixe, ez da, pixkat, zuk komentatzen zenuen arira, ez da? Patxi Ruiz, gose greban eta egarri greban, jagunak, baina hori, presoak, oraindik konfinamendu alarma estatu hau jarri zanetekan, bisitari gabe, babesi gabe, gertutasunik gabe, ja berez larritasunak zituztenean 40 minutu eskaxoiekin edo bizabiz eskaxoiekin, orain esaten ari gara, gu etxean egon geranean nola sufritu dugun, ez da? Beti umeengatik preokupatzen eta azkenean nik uste helduak sufritu dugula hemendikan gehiago, hori, zelda txiki batean sartuta. Nun, ezin duzun, astero ez da 40 minutuko goxotasun hori izango gorra, ez da, neskak? Euskal gizartean oso zabalduta dago, ez? Daukaten kondena jaso behar dutela herritik alik eta hurbilen zatik. Kasu honetan ez dituzte zigortzen presoak bakarrik. Kasu honetan zigortzen dituzte senideak. Eta aurra asko gelditu dira gurasoak ezin ikusi denbora guzti honetan ez kalera ezin atera bakarrik. Osea, behin muga hori hautsi denean, ezin dutena joan gurasoak ikustera, edo seme-alabak ikustera, eta hori salagarria da jarrera politikoaz aparte. Horren kontrako argudiorik ez dago, inork ezin dizu esan preso batek ez daukala eskubiderik. Eta familia. Egin duena aparte utzita, bere familia... Eta familiak konden hori bete behar duenik. Eta preso daude, eta gaixorik daudenak eta ez du bakarrik esaten presos ekimenak. Esaten du mundu osasun erakundeak. Esaten du, kasu horietan, gaixo dauden presoekin eta neurri bereziak hartu behar direla COVID-aren inguruan. Beraz, preso horiek bere gaixotasunak tratatzen egon beharko lukete bere etxean. Alegia, eskatzen duguna da, legea betetzea, eta punto. Ez dala, ez dakiz zer gauza berezi eskatzen ditugu presoentzako. Legea bete da bila, ja. Orduan, gaixo larriak, kondenaren 3 laurdenak beteak dituzenak, bueno, ja, aski. Eta beste guztiak Euskal Herrian bete behar dute kondena. Alik eta bere etxetik, alik eta hurbilena, familian eskubideak bermatuak izan daitezen. Hori da, helburu azken finean, hori eskatzen dugu, eta bueno, esan dakoa, Patxi Ruiz eta beste preso guztien senitartekoi eta bereiei bertan ere, muxutxo bat emendikan da eutxi, pixkanaka bagoaz aurrera eta beno, orain egia da, pixkat buelta emango dugu, eta pixkat neskak sentitzen dut, baino umorea, eman nahiko nioke honi. Aber nola altzatzen duguna, osea... Bueno, ez dakit umorea... Nola frivolizatuko dugun hemendik aurrera. Ez dakit umorea edo sonsori deia egingo diodan, edo hemendikan ateratzen zenean golf makil batekin emango dizuten, hori ere aukera da. Ez dakizu zertaz eri nahi zen? Tesando. Bueno, Gabon! Gabon sonsoles. Nola dakizu sonsoles naizela? Naroa Nik esan dut. Bueno, ni sonsoles naiz. Madrilgo Puerta del Hierro organizazioan bizi naiz, eta esango dizu, bueno, ni langilea naiz, nik lan pilo bat egiten dut. Alde batetik, pixu batzuk dauzkat, Airbnb bitartez alokatzen ditudanak, eta ulertuko duzu bezala, momentu honetan, ez daukat alokatzerik. Osea, egoera honekin, bueno, pixuak utxik, en fin, desastre. Gero, bestalde, nire aitaren argitaletxe batean ere egiten duldan, eta gero ikusiko ditugu nire bi aldizkariren pare bat azal, eta ikusiko duzu, lan objektibo eta ona egiten dugun. Kazetaritza objektiboa. Bueno, guk pentsatzen dugu, bizitzan mundu guztia dauzkala aukera berdinak. Eta orduan, aurrera ateratzen ez dena da alperrutxa, eta punto. Arrazi guztia. Osea, zer da? Osea, a ber, nire aitak eskutxo bat bota diala, bai. Sonso, bakarrikan galdera bat. Esan. Zer da, golf makila edo fusta bat? Urrutitik fusta irudi barkatu. Eske badu bere puntua, ez da? Bai, emate izu puntua. Bai, ekarri dut eta banuen gauzak puskatzeko oa sartu zait, bai, behadu. Hori da beste lanpostu ez. Bueno, pues igual egoerak bultzatuko nau prostituziora, Bueno, luxuzkoa, noski. Luxuzkoa zure kasuan. Hombre, noski. Bueno, eta Sonso barkatu, segi. Bai.
Bueno, kontua da, kalera atera garela, gure eskubideen, batzuk esan dute privilegiak, barkatu. Gure eskubideen alde borrokatzera kalera atera gara. Eta nire lagun Covadongak esaten duen bezala, eskubide daukagu gauzak eskatzeko. Porque estoy aquí por España. No me parece que ha hecho una gestión nefasta y fuera de ideologías. Y, o sea, y el tío solo le importa su sueldo y el sillón. O sea, es que gobierna a cualquier precio. Bueno, ikusi dezakezuen bezala, gure segurtasun tarteak betetzen badakigu oso ondo. Zuk esaten dute ez ditugula bete kalean Núñez de Balboan eta, baina hori gezurrutza da. Ze oso ondo mantendu dugu, gainera maskaria dauzkagu FP0B. Lau edo amago. Garestienak, eta pena ez dudala ekarri, telebistan ez delako oso ondo geratzen, nire maskarilla berde zeakin, banderatxoarekin. Bueno, ala ere... Guardia Zibilakin konjuntatuta. Bai, hori da, badakizue gure polizia gure lagunak direla. Hori ere, egia da. Hoi ikusi dugu, zuen gana oldartzera joan direla, oso serio? Muxua, txaloa, polita izan da nirudia. Noski, polizia badakilako zer dan benetako demokrazia. Covadongak ligatu du? Covadongak ligatu du, bueno, ez du beharrik barkatu. Bale, barkatu. Bueno, kontua da, ikus dezazuen badakigula segurtasun tartea mantentzen, etxean ere protestak egin ditugu, kazerola behar bezala hartzen eta ikusiko duzun bezala. Nire lagun, Jaimek. Zuen bezala gure gizonek ere badakite kazerola bat hartzen. Ez dakitze esango duten feminoziek, baina desde luego badakite. Gustatu zait, kazerola da esan dezula. Kazuela. Kazerola ez da? Bai, venga. Bueno, ikusiko duzen gure aldizkarietako... Baina bitrozera emikarako luxuzko kazuelatxoik ez da bali dutena. Bestea. Indukzioa. Ez galdetu ez dakienaz, behar daki bere lanataz. Nik uste indukzioa daukadala. Indukziokoak. Bai, hori neskameari galdetu barko nioke, baina... Bueno, pues ez dago eskubiderik, osea, egiten ari zatzaizkigunarekin ez dago eskubiderik. Zergatik kendu nahi dizkigute 20.000 euro, milioi bat euro marin badaukagu. Hori, a ver, favorez. Zeinek mantenduko merkatua? Hori da, Ibex. Zer nahi dute, gu akatu, argita garbi. Bai, zati gain. ¡Libertad! ¡Por la libertad de España! Porque se acabe esta dictadura. Vivimos en una dictadura encubierta. Nos están matando. Bueno, nork dio, ez dakigula maskariak eramaten, ez? Oso ondo, ez dakigu jartzen. Bueno, ez dakit konturatzen zarete, baina askatasunaren aldeko iraultza egiten ari gara, gu gara benetako iraultzailea. Gogora ekartzen dit 1926an ere zer gertatu zen, eta egoeranek antza handia dauka. Altxamendua. Hori da, begira. Sometiendo a los ciudadanos en un confinamiento para quitarles sus libertades y llevar al país a la pobreza, a un país comunista. Eso es lo que quieren y eso hay que revertirlo ya. Bueno, esan dizuedan bezala, argitaletxe bateko administrazio kontseiluan lan egiten dut, astean behin edo, daukau bilera. 10 minutu. 10 minutu. Hori, dividendoak ematen dizkiate eta... Erte batean zaudezu ere? Pues ez, baina egon beharko genuke behar bada, pentsatzekoa da. Bueno, kontua da, bi aldizkari nagusi dauzkagula. Alde batetik daukagu antisistema premium, deitzen dana, eta aur guztan duzuen bezala, gure artikuluetako bat da, all cops are bastante majos. Eta beste artikulu oso interesgarri bada, zergatik ezin naiz nire Esteponako etxera joan. Bai. Ez dago eskubiderik. Zer kalte egiten diondik Esteponara joan da. Aznarrek egin badu? Aznarrek egin badu. Marbellara joan bada? Laguna da, eta normala da gainera egitea. Bueno, eta gure beste aldizkarian, Ricos aldizkarian... Rich. The Rich aldizkarian oso artikulo interesgarri eta praktikoa dago, miren, entzun ondo. Nola aurkitu zure kazuela? Kazerola. Ez, nola aurkitu, sukaldeko armarioetan nola aurkitu. Vale. Osa, ze pausu eman behar dituzu berterako.
Frankorekin asko zobeto geundela, hori da beste artikulo bat. Eta gainera opari, eta ez kejatu, gainera opari maskarilla Espainiako banderarekin, hori opari. Bera, ez balio du revistak? 15 euro. Txollo bat. Eta urteko errepidetza egin da 300. Bueno, hori da kontua. Horixe esan nahi nizuen, ez dago eskubiderik, ze egoeretan gauden aberatsak. Ondo, utziko jazio pixkat golf makila? Sonso. Morbazo, Ez dakiz zergatik, baina bapatean gogoa sartu zaitera biltzeko. Ez gogoa ematen du, gauza puskatzeko, benetan, esate izuetek. Kaletik nentorren honekin, eta ze gustora emango niokenik lehion bati edo zerbait. Bai, egia da, ikusten ditugun irudiak, Sonsole, zoain utziko jo, tere bai pixkat gure beste kideiz, hau zabalik utzi gaituzu. Parreguria sartu zaigu. Parreguria sartu zaigu, ez balitz, egitan, hori egunero bizitzen ari garela, irudi horiek egunero ikusten ari garela. Hala ere gaur ikusi dut, txio bat, asko gustatu zaidana, ez dugu hemen, baina zuek ulertzeko. Ikusten zan mundu guztia, alegia gizarte jendetza, haundia eskatzen kontuz, etxian, ez dagize, deno batera, eta alako baten ikustezian lau anormal, hauek bezala, Salamanca auzoko lau anormal bezala, beraien golf, markatu Sonso, beraien golf makilekin, eta 500.000 kazetari gainean. Alegia, fokoa zeinek dute? Hoiek, eta hoiek ez dira gehiengoa. Oie dira bakan batzuk, ez da? Eta iruditu zait oso grafikoa dela ere azalpen hori, ez da? Pixkat kazetariak putrea bezala, gea? Ematen du hori bakarrikan existitzen dela, hori danean gutxiengo hori, ez da? Neskak? Esan gutxiengoa dela, miren. Bai, espero dut, ni baren dikanago ezin buelta eman. Gertatzen dena da... Nahi baldin badezu, Tesandoren kareta sartuko dugu berriz, eta hartuko dugu Eta bultatu da dina gure tesa eta agur Sonsoles. Hori da. Ikara gire gustatzen zaitu. Bueno, badakiz zer, niko indikan Sonsolesi hemen gelditzeko esango jaz, baina Tesandori... Bai, asko faltako. Tesandori agur esan diogu, baina Sonsok hemen jarraitzen. Begiratuetara, eta fustarekin, barkatu gaiz makilarekin jarraitzen du. Ondoan, claro. Ondorioz, eta ondoan zein, eta alole gorburu. Ez naiz ni izango ukatzen diona inorri manifestatzeko, protesta egiteko eskubidea. Behar bada, Salamanca barrioan bizi diren hoiek ere eskubidea eta protestarako arrazoiak badituzte. Ezin dugu ahaztu gaitza honek gauzak txartu dituela guztiontzako. Ondo xamar bizi garen ontzat ere, gure arazoa izan daitekena uda honetan ezingo dugula aurre ikusitako bidaia hori egin, edo gure soldata txukunaren zati bat galduko dugula ertean geratu geralako, edo ja ez dut ezer esaten Sonsoles bezalako, non bere diru iturri guztiak ia agortu zaizkion eta kaxerik ez daukan. Eskarrak bizari. Ez diet hoiei mobilizatzeko eskubiderik ukatuko, egia delako, mundu mailan, lehenengo mundu horretan, irudi oso gogorrak ematen ari direla, non Madriden, Espainian, Inglaterran edo Erresuma Batuan, Estatu Batuetan ikusten dugun jendea, goseak dagoela. Hortxearik irudiak ikusten. Hoi da. Eta lehenengo aldiz, hainbat personak lehenengo aldiz joan behar izan dutela janari eske. Madriden 300, hirukoiztu egin omen da eskaera. Lehendik ja asko ziren beharrean zaudenak eta hirukoiztu egin omen da. Hemen gizarte sare zabalago bat daukagu, baina Azpeitia bezalako herri txiki batean 130 igo da, jende berria. Azkeneko hilabete honetan 80 familiri ematen nahi zaie jaten. 36 berri dira. Beraz, egoera txartu da lehenengo mundu honetan. Ohitura handia daukagu hori, ez da, miren, esan duzu, ez da, Madriden alutxen ikusi genitun gainera irudi eternoiek, ez da, hilara eternoiek. Baina ematen du guri ez digula ikutzen. Ematen du Euskal Herrian ederki eta primeran bizi garela, baina hemen beharra egon badago eta jende asko dago
ez dana iristen hilabete amaierara, ez ezin duena jan. Hoi da, orduan, egoera larria da. Eta ere larriagoa da, lehendik ere kaltetuak zeuden sektoreetan, ez? Aipatzen dugu, esaten da, erabiltzen den izan da, zaurgarriak, eta Euskaldun zarrentzat eta horrela, igual, eta nik zaten, hori nondi dator, eta lehendik ere zauria zutenak, orain dikan zauri hori haunditzearen, edo horrela ulertzen denik, ez? Eta orduan, orain etortzen zaizkit burura, egia da. Aktoreak. Etorri da tesa berriro, sonso joan eginda. Bai, lehen dikan larri zeudenak, ez? Familia bat aurrera ateratzeaz oso zaila da, eta bikotea denean aurrera atera berduna zaila da, baina guraso bakarra izan, eta etxean gelditu behar izan duduna aurrak zaintzen, eta bitartean telelana egiten, eta ez da gizarta gaina bere diru iturria leno eskasa baldin mazen, oraindik ere eskasagoa dena, ez? Nahi etortzen zen burura, etxe garbitzen dagoen ama bakar hori, ez? Oain esan zaiona, ez da beharrezkoa etortzea, zeratik guia, etxean gaude, ezin dugu lanera joan, ez zaitela etorri, eta ez duena diru ordainik jaso. Edo atxona monak, ez? Soldata edo pentsio fijo bat txikia izan arren, begirazten bat denbora daramaten pentsio duin bat aldarrikatzen. Pentsio hori duina izan edo ez izan, berriz ere txiklea bezala estiratzen ari direnak, bere umeak ez daitezen joan, bere umeak, esaten du, nahiz eta 40 pikurteko gurasoak izan, bere seme-alabak eta bilobak, ez daitezen joan parrokira eskean. Eta zenbateraino ari geran txikle hori, eteten, orduan, ez dut ukatzen sonsolosek sufritzen duenik eta aldarrikatzeko eskubidea duenik. Gauza bat esate izut, miren, hitz egiten nahi zinen bitartean sonsolesi betaurrekoak eroitzen edizitzea izkion. Ikusten zuen zaila zula horren replika egita ere, ez da sonso eta kobadongak ere. Bai. Emakume razializatuak. Etxeetan interna bezala lanean adinekoen batez ere dependentzia handia duten adinekoen zaintzan interna bezala lanean ibili diren edo dabiltzan emakumeak iaia esklabu gisa gelditu direnak, ez? Martxoaren 14ean esan zanean ezin dezu etxetik atera, persona horientzat zen gau eta egun egon beharko duzu zure nagusiarekin. Ez barkatu baino nire neskamea esate baterako familiakoa bezalakoa da. Seguro. Super ondo tratatzen dago. Bai, eta oporretara eramaten dezu. Astean behin jai dauka, igandetan atera daiteke bere lagunekin, zinera eta nahi duen lekura. Ni Hondarribian bizinez, eta Hondarribian udati arrasko etortzen dira Madrildarrak, eta egia da, horietako askoak neskamea eramaten dutela haiekin, familikoa bezala delako, eta gainea uniforme de verano izaten duela neskamea. Hombre, noski. Zegeio nahi du, ez da? Bai. Bueno, esan nahi nuena da, hori, ez, egia dela, denak aldarrikatzeko eskubidea dugula, baina... Hombre, miren, batzuk ez daukate. Gainera, justo gaur irakurri dut markatu, baina eske, gaur justo irakurri dut, Juan Diego Botek esan zuela, batzuk gure eskubideen alde ateratzen garela kalera, eta beste batzuk bere interesen alde. Eta hori da, diferentzia handiena. Azkenean, zer da eskubidea eta zer da privilegia. Gainera zuri milioi horretatik kenduko dizuten 20.000 euro horietako zati bat, sonsolosi, kenduko dioten 20.000 euro horietatik agian baten bat joan daiteke hospital publiko batera edo kultureta bati pagita ematera, beraz, ezin di alderatu. Baina pribatua dauzkagu, aseguru pribatua. Bai, baina sonsoles egia da, aktore horiek, gorri guzti horiek, gorria dian guzti horiek, zozketaz eta suertia, ez da? Bai, komunistak. Azkeneko hitzak, nire atalaren azkeneko hitzak, berriz ere itxaropenari egia delako, Madriden normalean mobilizatzen ez diren sektore batzuk mugitzen hasi direla, baina egia dela Madrid esnatzen hasi dela, eta haiei aurre egiten hasi direla, eta batez ere, ja faltan botatzen genitun pentsionistak berriz ere hasi direla mobilizatzen, eta pentsionista horiekin batera beste sektore guztiak mobilizatu behar dugula, honi buelta emango baldima diogu, pasatzen ari geran guzti honetatik zerbait ona aterako baldima da, izan behar dulako gutxien duten sektore horien babeserako sare izugarri bat antolatu behar dugula, ezin dulako berriz ere gertatu, Gasteizen gertatu berri den bezala, etxerik gabeko emakume bat
hiltzea, frontoi batean beste 200 oekin, han bakarrik hiltzea, eta norbaitek esatea heriotza naturalaz hildela. Ezin du naturala izan persona bat baldintza horietan hiltzea. Ez kutxa zein batean, ez frontoi batean ezin jo. Hori da, horrekin bukatu egin behar dugu, eta horretarako bide guztia jorratu behar ditugu. Kalera itzuli behar dugu, erakustea kalea badala gure terrenoa, eta zergatik ez, hauteskundeetan ere parte hartuko dugu. Horrekin txe, Alole Gorburu. Eta hortxe, Legorburu Andreak esaten zuen bezala, Alo Legorburun esaten zuen bezala, hauteskundeetan ere horre izango gara, eta bitartean, kontatuko ditugunak. Jaidezue, pentsatzen badezu isilduko gaituzuela. Ez sonso ezko badonga ez olakoek ere, ez gaituztelako isilduko. Bai, parriten, no? Baina berako dati. Beno, eta orain aurrera eginda, esan da izan dugu, Alo Legorburu izan dugu, eta orain Ekil doktorea daukagu gurean. Ekil doktorea. Eta aipatu dituzte Madrilgo auzoak, baina nire amona Lavapiesen jaioa, hau zure dedikatuta, ez gure arte baina hor nonbait bai. Gerra garaian, Madril noren esku geratuko tezenan oso gaizki pasa zuten, eta hildakoak ere asko eta asko izan ziren, beti badakizuen, normalki hiltzen direnak ez dira izaten aberatsak, alde batean zein bestean, baina azken egunera arte egunkariari bizta dizua botatzen zion, Lavapiesen jaio eta Euskal Herrian hasitako gure amonari. Zergatik aipatzen du Lavapies? Ba ez da Lavapies, Vallecas. Baina Vallecas zergatik hautatu dudan? Badirudi, azken egunotan, eskuineko oldarraldi hortera hori, zenbait kasutan ere oso hortera izaten ari delako, baina oso arriskutsua. Aizue, Vallecasen ere batzuri okurritu zuten kalera ateratzea, baina Lavapies dagoeneko ez da auzoen aberats bakar hori baizik eta Madril eta ingurutako bestelako benetako auzo autentikoa. Working class, aupa Lavapies eta aupa Vallecas. Baina esango duzue, Madril gora, Madril bera, ez aldugu hemen ez dakit, bestelako gairik, badakizue, Madrilek zer nolako eragina duen, pibotatu egiten du ezta, Madril Gasteiz eta gero udalerriak, gero kolore ezberdinen arteko, baina Madril eta Gasteiz besteak beste. Hauteskunden deialdiaren arira oso interesgarria iruditu zaigu La Mareako kazetari honek Madrildik egindako analisia, ze arek bai parekatu dituela nolabait Gasteiz ez, zuzenean Bilbo. Hiriburua Bilbo da, Bilbo handia, begia jopuntua Bilbon dago, normalki, eta ze erraz egin dezako un salto, Madrilgo auzo aberats honetako eskuineko protestetatik Euskal Herrira. ¿Por qué protestas? Más o menos, para que os hagáis una idea, es el barrio de Neguri, ¿no? Pues puesto aquí en Madrid. Barrio de Neguri. Beta horrekoena, Ez que asko gustatzen zait. Nire lankide Anderari ere bai, eta Andrea, jarrizkiozu eta horreko batzuk, mesedez. Neguri power. Neguri power. Baten batek izan, Madrien, bueno, idea bat egiteko, Neguri bezala, xe. Klantx. Oikalean dago, ja. Komentatzeatek. Bai, han oso alderaketa naturala. Hemen da, akaso, ez olako komentarietara batuta. Baina oso analisi laburra, jak, eta hortxe. Zak! Eta hori erantxita, aizu, saioaren bukaera alde honetara helduta, joan den astean, Ereka zerola da. Aurrera. Joan den astean aurreratu genizuen, izango genuela, aste honetan gonbidatu, bai Freshen edo gurekin izango genuela. Naroa, kareta ere prestatu diogu, egun berezia da, kareta, jak, eta
eta gaurko bere ataltxo ere prestatu diogu, Maitasun handiz, beraz, ondo badiritzuzu, naroa, emaiozu, karetari pasoa, zuk zeuk. Ibai, for you. Gabon, Ibai. Kaixo. Ze plazerra zuen izatea. Iragan astean ja iragarri genuen, baina gaur hemen zaitugu. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Gustatu zaite eseri eta lehenengo girnaldatxoak asiziak eserlekotik. Eskerrak desbrozadurakin batera erabiltzen den pantaioik kendu dezuela ja. Bai, Estrategi hontara ikusi aldaketatxo bat. Guk uste benuen toke futurista. Pentsatzen nuen ximurrak etziala inbeste ikusten. Ikusten dira. Eta gainera gure fantasia erotikoa ere bada flash dantzeko protagonista izatea. Hori aurreko astean esan zenun, bai, goratzen du. Bueno, Ibai, esan jazu, ikusten zaitugu mila gauzetan zabiltza, eta orain gainera oso proiektu berezian, eta egunerokotasunarekin lana egiten duzun horretan, ez da? Baina, ekinek ere esango du, baina kontatu eguzu pixkatxo bat, Ibai. Bai, indela, aurreko astean hasi nintzen Instagramen, zuzenekoak egiten, gertuko lagunekin, gertuko elkarrizketak, eta, oso, egiazteko oso ideia naturala izan zen, hola, bapatekoa, deno dakigu nolako izan den itxialdi hau, oso aspertuak ibili geha, ni asko Instagramen nabilela bai, zuzeneko pila bat ikusi ditut, denak oso krisak, oso aspergarriak, eta esan ikusita, zuk aipatu bezala, feminismoan ez, baina bai feminismoarik elurtako hirugarren sektore hortan, eskuartze sozialean lan egiten detela, eta lagunak badazkatela, animatu nintzen, solako ekimen bate abiatzera. Hor, baten batek honezkero ikusten eta mobilarekin, Instagramen sartu, eta Ibai Fresne aurkituko duzue, baina bilatu zazue, zehazki, Etxetxo Larrosatik. Zergatik Etxetxo Larrosatik? Etxetxo Larrosatik, ni mutilakin bizi naiz, Erraniko Jauregi Baiaran, landa eremuan, eta hasieratik, guretzako bada kolore berezi bat, sexu eta genero disidentzian militatzen dugu, eta, naziek egiten zuten horri, memoria historiko horri pixkate lotuta, Larrosa bada, Iruki Larrosa berez hor daukagu. Aldi berean, Iruki Larrosa kolektiboan parte hartzen dut, hortik egiten dugu lan, hiru gizon maritsuok, eta horregatik jarri nion Etxetxo Larrosa izena. Aipatu duzu, gertuko lagunak gonbidatu dituzula, gertukoak izateaz aparte, badira nolabaiteko erreferentziazko personak era berean, lagunak edo gertukoak izateaz aparte, pentsatzen dut horrek ere arreta ere eraingo zutela zuzenekoak egiten, aipatzen zenuen atarian, hainbeste ikusle ere zitut izan, baina ikusle finkoak badituzu. Eta Instagrameko zuzeneko askotan gertatzen dez jendea sartu irtenak momentukoak direla sartu, eta aipatu duzuna, oso astuna edo ez baite alako erakarpenik sortzen, agur, ezta? Orduan, baten bat sartotera eta kito. Zuk baduzu honezkero publiko bat, hor pantailaz bestalde, orain adibide batzuk ekarriko dizkiguzu, baina esperientzia momentuz, personalki, zamoduzko, nekea pentsatzen dut, baina... Bai, neketxua da, nik uste jendea ez dela konstiente hortaz, ez? Eta, gero, bideotan ikusiko dugu nola zuzenekoetan ebai ezustekoa dauden, eta gidoiak prestatu berrian, eta pertsona horiekin dana prestatu, ez? Azkenean badalana. Eta teknologian ezin dezula eguneko adibideren bat ekarretu. Bai, ekarri ez. Baina oso esperientzia polita, nahiz eta distantziatik oso gertu sentitzen ditut, nire gonbidatuak, oso gertu eta eroso sentiarazi egiten ditute bai, nire Etxetxo Larrosa hortan, eta niretzako hori importantea da, bizitzen ari gehan garai hontan ez, badirudi kontaktua galtzen ari gehala, eta, berez bukatuko eta aztuentan, baina... Egin dezake galdera bat? Bai, noski. Eta noiz arte pentsatzen duzu mantenduko dela, ze gu ere ez, ibilea etxetik bideoak eta egiten, eta noiz arte pentsatzen duzu mantenduko dela online harreman hau, edo erdikalea, hanka bat daukagu kanpoan, beste barruan... Nik uste etorri dela gelditzeko garai hontan, nik uste baietz. Eta ikasi beharko degula, ez, normaltasun berri delako hortan, ez, batzuk dioten bezala,
oso ohikoa dela, eta lehen aipatu duzuela aipatu dituzuela hauteskundeak, nire ustez, boza emateko sistema ere birpentsatu beharko da, ez? Ez dakit telematikoki izan beharko da, no ez? Baina, ja, 3.0 baino 4.0. Madre mia, zumaka telematikoaren zebeldurra. Bai. Nik gauzat esate izut, tesak zioen arira, eta esan dugu, aste hauetan, sormen handia ikusi dugu, konfinamendu garai hauen ondorioz, sormen handia ikusi dugu, gauza berri asko egin dira. Eta adibidez, zurea, bezalako proiektuak nahi asko pozen haute. Segia da, gero, esatezu, hau pixkat bukatzen danean, da kalera ateratzeko aukera daukagunean, hauek bukatuko dira, ez, mesedez. Berritu, nahalin baituzue, berritu, edo ez dakit nola moldatu, baina ez bukatzea, nik uste oso gauza polita egiten ari dela jende asko. Eta iruditzen zait hori ere bultzatu inbar dela, ze sormena da, sormenik gabe askotan hitz egin dugu, sormenik gabe, kulturari gabe, jai dugu. Irrikitan nago, ala eta guztiz ere, Ibairi galdera itaunketa hau egitarekin batera, ekarri dizkigu adibide batzuk, mesedez, esan, edo aurkeztu, edo, antolatu ezagun hau, baina... Bai, telefonoarekin, lehenik eta behin, pixka bat, leheno komentatu jot, ez da, eta justu tesakorein bota du arazoak, eta, telefonoarekin zeo zer izan dez, goazen ikustera, eta kontatze guzu. Dozkagulako espazioak hori aurrera emateko. Llamada! Hartu eta kolgatu ingoetkari. Me encanta, bestela hartu, Igual interesantia da. Aizu, kaixo, hemen kaie... Listo. Bai. Jo, arabako panorama igual... Beste, baina... Hartu beharko ezu. Ia bai izan? Kaixo, Josemi, bai, ni naiz? Ez ditu aldu guanikan, hoi asteleneako utziko deu, Josemi. Bai? Qué maravilla. Bukatu indu, Ibai, ona! Ai, kari! Momentazo, me encanta. Hau da bizitza, lanean zaude, lanean zaude, tía, ya vale, tanta chorrada. De colgar el teléfono ahí a lo loco. Claro. Bueno, pizka denetarik. Ai, ama. Oso ondo, ze polita geratu da, desmakilatzen nahi zen bitartean, da derbende telefono hori, taino ez telefono polita. Bai, hori, Ibai Luke da, Tolosarra, eta, komunikabide baten egiten du lan, atxaldez, eta, nik hau guztia proposatu nionean, berak izan zian ni lanean egongo naiz, lantokian egongo naiz, eta, reparo hortatik esan nion, lasai, bestela, beste horretik bat, lasai, bakarren nagoela, eta gainera pelak badaka drag queen pertsonaia, o berez kaietan aditzen dena, pizkat, sonsolesekin lotuta. De la calle Borroka. Bai, eta berazmoa bazan pizkat transito hori erakustea, ez? Kaietana bezala hasi izan, eta bukatu Ibai Luke bezala, eta tartean jasozun deia, lantokian bertan, eta hori da, bizitza, justo bideoan aipatzen duten bezala, hori oso behar. Freskotasun handia ematen dira. Hala ere, zenbat gonbidatu izan dituzun, izugarrizko lasterketa daramazu. Bai. Eta gonbidatu bakoitzarekin kasik abenturaren bat pasa dezu. Ze gehiago, bai? Jo, irantzu garelakin, bai. Bera euskalduntze prozesuan dabil, eta jende asko galdetu zian aurreko astean, elkarrizketa euskara izango zen. Egia da, nire irizpidea hori dela. Euskarazko elkarrizketak izatea, zuzenekoak izatea, baina, beti ez da posible, batzutan elebidune bai egin behar izan dut, eta horre irantzuk aipatu zuen urrengoan euskaraz izango dela. Baina, irantzurekin izan zen hau, ze ustet hori anekdotatxo bat ere izan zen nula irantzurekin, ez da? Ikusi. Euskalduntzen ari naiz, baina Ya, eso te iba a preguntar, Jomaja. Bueno, ya sabes, todo el mundo me ha preguntado, oye, ¿pero va a ser en euskera, va a ser en castellano? La gente tiene un lío y digo, pues ya surgirá, pero en principio en castellano. El primer día que dé una cosa pública en euskera, lo voy a poner hasta en el de ella. Ya te lo digo. Oye, en el de ella no, por favor. Hasta en el de ella, que no quede nadie. Un placer, un besazo, cuídate. Hurrengo a euskaraz. Venga, hori da. Usu bat irantzu. Agur.
Zaten, una frexikotasun, denetarik gertatzen da, telefono, deiba, de todo, ez da? Bai. Eta deian publikatuko du hori oberena da, eh? Euskaraz deian ere. Zure talur, ustukit deian, ez. Ala eta guztiz ere nik uste dago inkretxendo joango dela, Ze gehiago, abenturak, izan dituen abenturak, benetan, ikusiko duzu, orain ikusle kopuru egoko. Lehena, ipatu deten bezala, landare moan bizi naiz, eta justo astelehen honetan, Josebe Itukin izan nuen zuzenekoa, eta, bueno, biak ega pixkat, senyora Azteboieta. Bai, kontu hauekin, ni gaztea naiz, baina, bueno, Joseberik kostatu egiten zaio, gainera bere lehenengo zuzenekoa zan, eta, bueno, horri bilik ginean hasieran. Eta bitartean neukan hor bueltaka listor belutin horietako bat, nire etxera sartu nahian ez dakit kafe hartzea o ez dakit ze, baina, bueno, azken urteotan askotan, batez ere garai hontan, ez, udaberrin eta asko ikuste ditut, eta horren bilen tenso aldi berean Itukin konektatu nahian, eta momentu hori ez da? Bai, eta amamez ez. Handia dia, Oso. Erraldoiak, niretzako, oi ama. Zu beretzako erraldoiagoa, hori da nire bidea. Eta jarrera nahiko erasokorra izaten dute. Beraz, errespeto eragiten dutenak. Zerra, zuk zure saioak iragarria egiten dituzu, jendeak badaki noiz sartu, zazpita. Bai, egunero, urrengo egunekoa iragartzen. Ezin dezu fallatu, ezin dezu atzeratu. Baina, bueno, bizitza dazkan. Aizu, listorrak pikatzen baino, ez da zer gertatzen, baina listorrek ez zaitu ziztatzen, kozka egiten du. Bai, devoratzailea dira. Kontua da, oso zaila dela entratuta jarraitzea horrelako bat dezunean parean. Ni ere bendian bizi naiz, eta ohituta nago, baina bai impresionatzen du. Edo nola ere, denbora gainera datorkigulako. Oso horrelagia, baina hori da ikustezagun gainera ez da, bidotxo hau, hemen ari gara hitz egiten konexio arazoen inguru hortan eta hau dena, baina nobeto ikusitzagun ze araza ditu mila eta anekdotak beste mila askotan etorri beharko zai bai. No es posible unirse. ¿Por qué no es posible, Itu? ¿Qué ha pasado? Bueno, bitartean, kontatu behar dizuet, lehioa itxi behar izan detela, zartzear neukan listor belutin horietako bat. Izai una cagadita. Iztan beldurra malko diate. Itu, agertu zaizu, ai ama, listorra mentxe dago. Agertu zaizu karratutxo hori? Igual aktualizazioa batik, itu no tendrás la actualización vieja, Zuzenekoen, ez ustekoak, egunero bezala. Eta Itu ezin da sartu. Bai. Ai, lizorra, ze politiak. Bai, oso, edarrak. Hoi landare baten bizitzatekan. Hoi Bilbo erdin bizitazina, apostu ez da usartzen horraino iristera. Euli pilo bat dagoa, ez dakitak izuen, konturatu zaten, euli asko dagoela, eta igual da... Garaia da. Bai, ez, garaia izateaz aparte... Natura gailentzen ari dala, eta ez dia, toki guztietan ez dia gertuko oreinak eta horrelakoak euliak ere, bai. Natura hasi da atzera, joteina, segia berriro kalera ateratzen. Jai dugu. Bueno, baina pixkot, amaitze aldera, pena hondiz, baina esan dizut, berdintzaitze gehiagotan etorriko zea edo behartuko zaitugu, gustora gomazian oski. Baina, bueno, jolasak ere bultzatzen dituzu zure saio. Protokolasan. Batekin bestekin jolas lagun pila bat eskaintzen dituzu, ez? Bai, badago jolas bat, ala, norekin ezkonduko zinaken, norekin txortan egin eta norakatu. Ai, egin guri! Nik irugarrena batakit, baina... Bueno, nik aldatu indete era bat, eta netzako oso heterozentratua da, gainera ezkontza, eta txortan egin hori norera ikusi behar du. Eta orduan, bueno, alternatiba bat planteatu nion justuki aurrekoan Josebe Ituri, planteatu nizkion 3 pertsona, alde batetik Urkullu, bestetik Eneko Goia, eta bestean Munilla. Bai? Apezita. Zer egin bakoitzarekin? Ezin da errepikatu 3 batea? Izan, poteoa dildo batekin sodomizatu eta 3. zubietako erraustegia bihartzea. Orduan, bueno, ez dakite bideo dakazuen, baina seguramente aukera izango dugu. Hobeto ikusingo dugu. Pote, dildo, eta nor bidaliko zenuke zubietako erraustegira. Importante. Vale? Emango dizkizut 3 izen, eta erabaki beharko ez du nor
Vale. Urkullu. Eneko Goia, vale, eta... Eneko Goia, eta Munilla. Ay, Dios. Pues es que no me tomaría un pote con ninguno, baina de tomar un pote, pues no sé, le comería la oreja a Eneko Goia porque a Munilla ya se la comí y es un puto mentiroso. Hay que sodomizar a Munilla, o sea, Munilla necesita que lo sodomicen, está claro. Eta gero erraustegira bilat Urkullu, o sea, erantzun. Kontu batengatik. Pote con Eneko Goia, hostia, sería más un pote de discusión. Me cae tan mal. Oso, ikusita joku hau, ez dut imaginatu nahi, zurekin jolasteak zer esan nahi ben. Zegoen hasieran tesa, zegoen, gure galdetu, eta horrein egin du. Berdin du, ez egin. Hasieran muy lokazia, baina gero esan du, bueno, akaso beste baten galdetu. Ibai, esan dakoa eguneroko lana, egia da zuk esaten duzun hori, hor ikusten dana telebistan hori egiteko etxetik berdintzain dundik, hori egiteko lan asko behar da, produkzio lana, favore asko. Mesede asko, mesedez egin hau, prestatu hau. Bueno, beste 3 falta dizkit bakarrik. Beste 3? Bai, larunbatetan bokatuko dut, gaur justuan hartzeekin izan dut. Bihar dator Ander Prol, dala seksologoa, eta gehitu elkartean, da bilela lanean. Jogurin aboro bai, izango dut ostiralontan, eta larunbatean, bilgune feministako kidea den Goiuri Mendez. Polit, bete-beteta. Bai. Ze ondo, benetan, Ibai. Pozgarria horrelako gauzak eta horrelako sormenak eta horrelako gauzak ekartza Euskal Herrira eta gure etxeetara segi. Bai. Eta gurera etorri gehiago. Hoi da. Vale? Bai. Vale, ja engantzatu den, eskak! Haupa, eskerrik asko, Ibai. Bueno, eta eki, ja saioa bukatzen. Ibairen kareta sartuko dugu ala ere, eh? Bai. Nahi izan ezkero, Instagramen eta oraindik ere hasi berriak baldin bazarete ere, lotxarik ez izan, eta Irukil Larroxa kolektiboa aurkituko duzu baita ere, baina kasu honetan etxetxo Larroxatik, Ibai Fresnedoren eskutik. Eskura duzu eta Instagramen, eta oraindik saio batzuk goratzen zaizkio. Eta gure saioaren bukaeraldera iristen, Ekil doktoraren atal honi eta Naroari azken agurra emateko paso eman aurretik, azken aipamen bat, Sua taldea deskubritu dugu. Musika zuzenean saioari esker, Maruri Bataberaino egin dugu bidaia egunotan, eta hango talde berri bat deskubritu duzu. Gazte belaunaldi berriak gauza ederrak sortzen ditu, ez Instagramen bakarrik, musika munduan ere bai. Eta bideoklip bereziago hautatu nahi izan dugu, musikaz gozatzeko bakarrik ez, udara datorrela eta badirudi konfinamenduan kiloekin gora eta bera gabiltza ze pasatzen da. Hori alda gure kezka. Osasuna zaindu behar dugu eta bikinia, trikinia edo bat ere gabe, bildurri gabe, uretara plista egiteko bidea zabaldu ere bai. Beraz, emakumeok eta oroar sistemak jazartzen gaituenok kiloekin eta batzutan fantasiarik ere bai, ezta hau kenduko nuke, hau jarri, tira, horrekin utziko zaituztegu gaur, Sua taldearen bideokliparekin. Segundu batzuk, eta iso, baina arte. Segundu batzuk eta bere arte, hori da. Orain ikusiko dugu edo, ja, aprobetxatuko den neskak, agurra esateko, ze Sua, hain bero jarri dugu, hain bikini, trikini eta horrela esanez, imaginazioa ez da neskak. Noski. Bai, saio hasi dugu. Zekaka pixkatea zeidan oraingoan. Bueno, demokraziaren festa izango dugula, nik ez daki demokraziaren festa izango ote dan edo ez, uztailaren 12koa. Baina zuekin festa badala eta plazer bat astero biltzea. Eta demokratikoa, zatek nahi degun esaten uzten dugu, baita Sonsoleseri ere. Ez barkatu, Sonsoles bere bihotza dauka. Bai, horregatik esaten du, festa demokratikoa gure programa. Festa demokratikoa gure programa, neskak, agur, Sonso, saiozuko badongari etortzeko, baina nahiago detela tesa. Bale? Bueno, itzen gadet nik, gakin eta ikusiko dago. Ja, agenda nola duen. Ez aiozu dirutza ordaintzen diogula, ona etortzatik anasek lasai egoteko. Eta dominatrixaren anik pentsatuko nuke, tesa? Hori egia da. Urrengoan, tesa. Ekil. Urrengo astera arte, eta zuei, Sua, beti, Sua.